Bueno, buenas tardes y gracias por venir, sobre todo a los saharauis, ¿no? Sam, como representante del pueblo del Frente Polisario, eskerrik asko, Sam. Igualmente, a todos. Eta gero hor aurrean ditugu, hemen izenak idatzi dizkidate, ia ondo esaten dudan, bueno, Mohamed, eskerrik asko, hauek EU batik etorri dira, Gabula eta Sumeia, uste dut ondo ahoskatu duela, gutxi gora behera, eh? Orduan, pixkat ekitaldi honen zergatia, elkarte bat aurkeztea, eh? Elkartea lanean martxan dagoen elkarte bat, baina, bueno, aurkezpen bat behar zuena pixkat, xehetasunak emateko, ezta? Orduan, elkarteko presidenta hementxe daukagu, Maku, denok ere ezagutzen duzuena, eta lehenengo lana emango dizut elkartearen izena ahoskatzea. Ze aukeratzen hasita, nahiko gatxa ipini duzu, eh? Nola ahoskatzen da, eta bestela Sami eskatuko diogu laguntza, eh? Bai, bai. Nola ahoskatu behar da hau elkartea? Lexuat. Ondo? Muy bien, ondo. Muy bien. Ondo. Bai, bai. Ze, erdi elorrixoko ematen du, ez da, laxuat, laxuat, eixuat eta laxuat ez, baina, bueno, horregatik behar bada aukeratu duzue. Zertarako behar zen elkarte hau, Maku? Bueno, elkartea, behar zan aurretik hasita geneuzkan lan batzuk antolatzen hasteko. Zereginak ja badia 2 urte, 2009an edo hasi ziren, eta hasi ziren batez be udaletik, umien harrera programa kudeatzen. Hor, hartu genuen udaletik ardura hori Frente Polisarioak hala eskatuta, eta urte hartan ekarri genuen 12 bat ume. Horrek ekarri zituen, beste zeregin batzuk, urtean zehar horretan be biharren bizan, eta gero Kataitik tiraka eta karabana etorri zan, eta beste zeregin batzuk, agertu ziren. Eta hor ikusi zan, baegoezela beste zeregin batzuk udaletik bakarrik kudeatu ezin zienak eta edo beste egitura bat eta behar zutenak. Orduan erabaki genuen, jente talde bat elkartzia eta zeregin horiei, hartzia eta horretan gabiz oin. Gainera ez, nire errua izan da, baina ez duguna, azaldu da, Lexuat edo izen hori zergatik, hori leku bat da, ez da? Bai. Gero mapa batean, Samek lagunduko digu azaltzen, baina hango leku zehatz bat da, ez? Bai, Lexuat da, bueno, Sahara lurraldea edo mendebaldeko Sahara hiru lurraldetan edo hiru zati, hiru lekutan banatuta dago, ez? Lurralde okupatuak, Marokok hartuta dituenak, lurralde liberatuak, gerra ostian, berreskuratutakoak edo, eta, Algerian dauden errefuxiatuen kanpamentuak. Laxuat da lurralde liberatuetan dagoen eremu bat. Eta euren esanetan edo, jende eskuzabalaren lurraldea edo esan nahi omen du. Jende eskuzabala, jente generosa. Muy bien. Lexuat, eh? Oso ondo, ez dakit, helbururen bat edo azalduko dugu orain, da gero ja utziko ditugu proiektuak gerorako, Mako, eh? Ze Lexuatek ze helburu dituen orokorrak? Bueno, helburua edo behintzat, funtsa edo da, herri saharauiarekin, euren aldarrikapenekin batein, eta bide horretan eurak behar dabenetan eta laguntzia. Laguntza hori modu askotara gertatzen da, izan leike sentsibilidadia, izan leike informazioa zabaltzia, izan leike, bueno, laguntza humanitarioa bera ere bai. Ez da hori helburu nagusia, baina hori be sartzen da. Kanpamentuetan oso egoera gogorra bizi dute, 37 urte daramatzate ja bertan, eta hori leuntzeko, laguntza behar izaten da, elikagaiak behar izaten dituzte, umeak han, udak oso gogorrak izaten die, eta horregatik ateratzen dituzte, kanpamentuetatik eta Euskal Herrira edo, bueno, estatu osora eramaten dituzte. Eta horretarako, behar izan dien aliantzak eta sortu ditugu, helburu horiek, betetzen joateko, ez? Udalarekin adibidez oporrak bakean gestionatzen dugu, ikastetxeekin ere beste proiektu batzuk ditugu martxan, eta berez, esan leike desagertzeko sortutako elkarte bat dala, ez? Gure nahia litzateke, eurak euren, eskakizun horiek guztiak lehenbailehen betetzia eta gure premiarik gehiago ez eukitzia, umerik, atera beharrez izatea eta hori. Orduan, printzipioz helburua hori da. Eurek borrokan dabiltzan bitartean edo behintzat guk, ahal duguna egin hemen, behar dutenan laguntzeko. Ja, asko irauten ez duen, hori seinale ona izango litzateke, Hori da. ezta? Bueno, hitz eta pitze hola berba bakarrik ez dugu egingo. Nik uste dut denoi ere ongi etorriko zaigula, gero, Saharako mapatxoa jarriko dugu, Sami azalpen batzuk eskatuko dizkiogu, baina hemen Elorrixon, Rupertek esaten duen bezala badago jentia trebe askoa musika kontuetan, eta hauek ere euren ekarpena egin nahi izan dute, Namek Planet izeneko talde bat bada, eta hemen, kide pare bat etorri zaizkigu pixkat, ekitaldi honi musika jartzera, Jokin eta Iñaki euren gitarrekin prest, eta lehen Eskerrik asko Jokin eta Iñaki, gero beste kantutxo bat prestatu dute, gainera aste osoan beharrean ibili dira holako moldaketa berezi bat delako, eta beraz geroxeago beste abesti bat. Bueno, Sam, ya has llegado en autobús justo, medio nervioso y pixkat urduri dago gizona, baina, eh? Y siento la tardanza, Tito. No, sí, no, no sido por ti, eh. Bueno,. Como representante del Frente Polisario, vamos a poner un mapa que muchos de nosotros quizá hemos visto en los periódicos, en los medios de comunicación, pero yo creo que necesita una explicación porque, claro, cuando hablamos del Sáhara, en un principio el Sáhara, desierto del Sáhara es lo que aprendemos aquí en los colegios, en las ikastolas, ¿no? Pero, sí, Sáhara como zona muy amplia del norte de África, ¿no? Pero otra cosa es, si quieres volverte, vamos a... Bueno, inglesez dago, está en inglés, pero, bueno, aquí pone, Sahara, mendebaldeko Sahara, ez da, Western Sahara, occidental, hortxe jartzen du. Bueno, entonces, para situarnos, ¿no? Aquí arriba, bueno, no sé si ha sido Claudio, pero pone Marocco, eh? Zuk kendu duzu, eh? No. Marroko. Pero, bueno, Maroko jartzen du, bai. Kasualitatea ez da ikusten, Claudio, eh? Lasai, bai, ez, lasai, bai, ja. Ahí pone Marocco, Marroko, hori da Marroko. Hemen, Tinduf, eta Polisario, pentsatzen dut, esto será headquarters o así, ¿no? El cuartel general del Polisario, HQ, inglesez. Y luego, aquí, en diferentes colores estamos viendo por zonas, la palabra wall, hau da, horma edo pared, ¿no? Las diferentes, fases de ese muro de la vergüenza, ¿no? Sí, la construcción del muro. Sí, cuéntanos aquí al micrófono, la construcción del muro un poco por fases, ¿no? Sí. Empezaría esto en junio de 1982, ya sé que la historia de vuestra historia comienza mucho antes, ¿no? Pero cuéntanos un poco cómo... Pues esos muros son seis en general, y luego le añadió el último, que es el séptimo. Y esos muros son de 2.400 kilómetros, o sea, que se van desde el norte del Sáhara, justamente desde antes de la entrada del Mahbes, de Hamd al-Ghazlan, otra zona que está en el sur de Marruecos, que ha sido un librado unas cuantas batallas, y se va extendiendo a medida por fases. Habla igual un poco hacia el micro, sí. Sí, no muy cerca, pero sí, hacia adelante igual, ¿no? Sí, así. Entonces, estaríamos hablando de el muro 2.500 kilómetros, comenzando por aquí. Exactamente, por el Mahbes, que está al norte, donde está un poco al norte, empieza por aquí, justo, exactamente, limítrofe con las fronteras argelinas, y va viendo al sur hasta Mauritania. Exactamente, hasta Mauritania, y esto es Algeria, ¿cómo pronuncias? Algeria. Argelia. Entonces se va construyendo dependiendo de unas cuantas fases, son 6 fases, y cada fase se construye, luego se para, luego se construye, dependiendo de la necesidad de defensa de cada territorio, o digamos que parte del Mahbes y luego va extendiendo hacia el sur hasta la frontera con Mauritania. Y eso vino a raíz de la fuerte ofensiva que tuvo el ejército del Frente Polisario, que no voy a hablar desde una guerrilla, absolutamente ni es un ejército completo, pero con la audacia y con la voluntad han superado y han llegado hasta atacar las zonas del sur de Marruecos, causando unas cuantas víctimas, y luego a raíz de la guerra del desgaste, cuando justo vinieron los muros, financiados por el gobierno de España y el antiguo, vamos, todos los gobiernos de España, por Israel, por Arabia Saudí y por todos los países del Golfo Pérsico, incluyendo Egipto, y con la financiación de Francia, Estados Unidos e Israel. Entonces, esos muros se van construyendo a la medida de la necesidad de cada tramo, donde se le da la prioridad de una defensa. O sea, el Frente Polisario en esta época tuvo una guerra de desgaste. Es no entrar al muro justamente, pero una guerra de desgaste cumpliendo con lo que es la nueva estrategia que han implantado los marroquíes. Entonces, para dejar claro, lo que vemos en amarillo serían territorios liberados por el Frente Polisario, esta zona. Exactamente. Y los demás serían los territorios ocupados, ¿no? Exactamente. Eso es. Como, bueno, curiosidad iba a decir, pero Sí. mucha gente, muchos saharauis no conocen esta zona, no se puede entrar, digamos, ¿no? Absolutamente. A esta zona, ¿no? Entonces, Absolutamente. hay muchísimos saharauis que no conocen su tierra, ¿no? Su tierra, su país, digamos. Exactamente, que date de cuenta que estamos hablando de un conflicto que lleva más de 30 años. Entonces, se supone lo que nacieron, los campamentos de refugiados no conocen. Y los que tuvieron el éxodo con 3 o 4 años, como mi caso, igual que el caso de las otras compañeras. Vamos a hablar a micrófonos, ahora ya hemos visto el mapa. Voy a ser breve para que no aburréis conmigo. Pues igual el caso mío y de las otras compañeras, Sukeina y las demás, ¿no? Zumaia. Zumaia, Gabula. Igual no la han conocido, lo que es el Sáhara Occidental. Estamos hablando de la costa, del océano Atlántico. Y a raíz de esto, este muro se separa dos países, un país en dos partes. La parte donde estamos hablando ahora, donde está el proyecto, que son los campamentos refugiados, y la otra parte que son las zonas ocupadas. Que yo no digo zona ocupada, sino digo una gran cárcel, donde se está previciando todos los derechos humanos. Y el último, el ejemplo último, que si seguís un poco las noticias, el de Gdeim Izik, les suena igual, ¿no? Entonces, partiendo de esta raíz, todos los que nacieron en los territorios de campamentos refugiados no conocen, apenas conocen lo que es el Sáhara Occidental. Vosotros vivís aquí en Euskal Herria, tú en Basauri, ellos me parece que en Euba, ¿no? O sea, sois exiliados. ¿Por qué salís de vuestro país? ¿Por qué? Bueno, vuestro país. Es ¿podríais vivir ahí? Partiendo de que nadie sale de su casa porque quiere. Partiendo de esto, si no sale porque obligado, por motivos políticos, por motivos económicos. A nosotros los saharauis salimos por motivos políticos y no económicos absolutamente. Entonces, cuando te obligan a salir de tu casa, ya vas rondando a una parte del mundo donde no vas a estar del todo, sino vas a estar momentáneamente. Y se ve que, por ejemplo, el conflicto que ya lleva 30 años, salimos con la idea de retornar, que esa idea la seguimos manteniendo siempre. Para vosotros es importante que haya asociaciones como Leyu Bat, Sí, no sí. solo como Maku ha comentado en euskera antes, que no, en un principio el objetivo no es dar ayuda humanitaria, aunque, bueno, también, si la necesitáis también, os la dan, ¿no? Pero esta solidaridad, ¿no?, de los pueblos con... Es que lo más importante para nosotros hoy en día, igual que hace 30 años, alguien que hable de nosotros, alguien que sepa que hay un conflicto y que hay una injusticia que está cometiendo en una parte de África, que somos la última colonia en África. Y por azares del mundo este conflicto fuimos obligados, es que no nos queremos que nos invade, sino fuimos obligados, fuimos atacados. Aparte, cuando salió las tropas españolas, nos entregaron el gobierno a Marruecos. No es que nosotros, por ejemplo, llevamos odio hacia el pueblo marroquí, pero sí, llevamos, por ejemplo, una injusticia que se consiste en una solución muy simple y sencilla, que Marruecos le pertenece a Marruecos y el Sahara le pertenece al Sahara. Es que un país invade a otro, eso sí, una gran justicia. Además, creo yo que el gobierno marroquí, bueno, está ocupando con gente, digamos, toda la zona, bueno, los territorios ocupados, por si en un futuro, hay un referéndum, ahí está el derecho de autodeterminación. ¿Cómo está en este momento? Hoy en día sigue el conflicto como es, ya ha parado las armas, el conflicto militar ya ha parado, momentáneamente, digamos, porque las armas siguen siendo guardadas. Ahora estamos en una fase de negociación desde el 19 de septiembre del 1990, que es el toque de queda cuando ya se inició las negociaciones. Y se ve que las negociaciones, no digo que no van a llevarnos a ningún lugar, sino la postura marroquí siempre ha sido un referéndum bajo su autonomía, un referéndum como quiere él. No es un referéndum donde se le autoriza a la población ejercer su derecho de autodeterminación, de que si queremos ser marroquíes o si queremos ser saharauis. Entonces, dos posturas indiferentes, que es el Sahara, que queremos los saharauis una independencia total, y así tiene que ser, que es la lógica. Y ellos quieren una independencia bajo su obsidio, o sea que una autonomía, es como estamos hablando de una autonomía dentro del Estado marroquí. Y lamentablemente que nunca hemos sido una autonomía, hemos sido independientes desde antes que, desde antes del 1884, antes de que entrara la colonia española y formamos parte de España, la provincia número 53, hemos estado un país independiente con su parlamento, con su autoridad, con su jerarquía, con todo lo que corresponde a un Estado como lo conocemos hoy en día. Entonces, ¿qué esperanzas tenéis? ¿Cómo en este momento veis la luz? Pues es algo muy lógico que cuando te tiran de tu país, siempre tienes esa ansia, esta melancolía de retorno. Ahora, dos opciones. Vamos a llegar a un acuerdo y por la vía pacífica, por la vía de paz. Vale. Sin renunciar absolutamente a ningún derecho, que cuál es? La independencia total. Bueno, muchos de ustedes preguntan que esta fase de conflictación, por ejemplo, de negociaciones, ha tenido igual 30 años, y el conflicto se resiste 30 años parado, sin adelantar y sin avanzar. Vale, yo le voy a poner por un ejemplo. España estaba esperando la salida de los musulmanes 800 años, ¿no? Y sin embargo, volvió el territorio como estaba antes. Pues lo mismo va a pasar con nosotros. Esperamos 30, 40, 50, pero siempre el Sáhara nos pertenece. Siempre el Sáhara para los saharauis. Da igual que mi generación, o la otra que viene, o la otra que viene. No les digo por odio al pueblo marroquí, sino hay que poner las cosas como son. El Sáhara nunca ha sido colonia marroquí, nunca ha sido colonia, o sea, nunca ha sido un pueblo o un estado o un territorio anexo a otra fuerza ajena que no son los saharauis. Ha quedado claro, ¿no? Yo creo que sí. ¿Eh? Yo creo que sí. Nosotros también. Ba, eskerrik asko, Sam. Gracias. Igualmente, a vosotros. Luzerako emango luke, Samek, txarlak ematen ditu, hitzaldiak eta hola, baina bueno, gaurko helburua ez da hori, baina bueno, nik uste dut bere lekuan jartzen duela. Eta, bueno, gazteak zai dauzkagu, Jokin eta Iñaki zai dauzkagu, eta gainera, lehen ere esan dute, aritu dira moldaketa bat egiten, bada abesti bat, Una estrella solidaria izenekoa, eta, bueno, euren ikutua eman da, oraintxe eskainiko digute, beraz, ja, txalotxo bat eta animo. Bai. Libertad. Despertó una estrella polisaria me habló, una estrella polisaria me respondió que vendrá la libertad. Oso ondo ba. Bueno, ba, ia bukatze aldera edo, nik uste dut ia girotu dugula pixka bat, ez da, ekitaldia eta Lexuateko pixka bat proiektua kontatuko dizkiguzu? Maku, zertan ari den lanea elkartea une honetan? Bueno, elkarteak une honetan hiru ekimen edo, bai, hiru ekimenetan hartzen du parte. Bata da Oporrak Bakean programa, hau erkidego osoan eta estatu osoan egiten den programa bat da, eta da, haur saharauiak 7 eta 12 urte bitarteko umiak kanpamentuetatik atara eta hona ekartzia uda pasatzen. Elorrion 2009garren urtetik egiten dugu hau, eta lehen komentatu dudan moduen, lehenengo urtietan, udaletik bertatik egiten zan, eta azkenekoetan, elkartearekin batera. Udalak eta elkarteak hitzarmen baten bidez, kudeatzen dabe programia. Elorrioko udalak finantzatu egiten dau. Aurtengo, bueno, hor gainera, garrantzitsua da ume horiek, hona ekartzia, uda hemen pasatziaz gain, mediku azterketak eta egiten jakez, eta, bueno, oso mesedegarria izaten da eurendako. Aurtengo kanpaina, aipatzia bide batez, martxan dau ja, apirilaren 30 arte dau aukera, gura dauenak, umea etxian hartzeko. Familixek, ez dabe ezer ordaindu behar izaten, umea hartu eta 2 hilabete horietan, etxian eukitzia baino ez. Eta hori da lehenengoa. Beste ekimenetako bada elkartasun karabana, hau be, autonomia erkidegoan eta bai, autonomia erkidegoko ekimen bada, eta hor parte hartzen da, bueno, ekimen orokor horretan, tokatzen dana. Janari bilketa izaten da eta oinarrizko produktuen bilketa herri gehienetan egiten da, eta biltzen dien guztiak gero karabanan eruaten die kanpamentuetaraino, eta hango gurutze gorriak edo ilargi erdi gorriak edo han deitzen dana, han banatu egiten dabe familixetan, hango irizpideen arabera. Hau be guk ikastetxeen bitartez eta biltzen dugu eta udalaren laguntza ere badau. Eta bi ekimen horiek die orokorrak Euskal Herri mailan eta egiten dienak edo estatuan be bai, eta gero hirugarren ekimena edo proiektua edo daukaguna hau tokian tokikoa da, Elorrion bertan, sortutakoa eta Elorrioko jentiak, garatzen duguna. Eta da Amgalako herrixarekin daukaguna. Hau, Elorrioko ikastetxeekin batera egiten dan programa bada, bai, proiektu bada. Printzipioz ikastetxe guztiek eduki eben aukera parte hartzeko eta gaur egun bi ikastetxek hartzen dabe parte, Elorrioko Institutuak eta Txintxirri ikastolak, elkartearekin batera. Proiektuak hau honek ardatz bi daukoz, alde batetik, Elorrioko ikastetxeei elkarrekin jarduteko aukera emoteaz gain, elkartasun bidaia antolatzen da bertako ikasliekin, eta ikasleak kanpamentuetara bisita egiten dabe. Orduan, han, hango familixekin eta egiten dabe astebeteko edo egonaldixa, bisitak egiten die hainbat lekutara, eta, bueno, gure ustez, garrantzitsua da gazteai aukera emoten jakelako be bai, beste errealitate bat eta beste gauza batzuk ikusteko. Datorren astean zoazte, ez? Eta datorren astean gazteak eta, bueno, zu gaztea zea, baina eta nagusi batzuk ere joaten zarete, ez da? Bai, 23 gazte eta 6 heldu joango gara oraingoan, eta justu datorren barikuan urtengo, bai. Bai, astebete emongo dugu bertan, eta badaukagu gauzatxuak egiteko. Bigarren partea da, 2010ean egin zan lehenengo bidaia, eta konturatu ginen bidaia bakarrik ez zala nahikoa. Hor gauza gehiago ere baeguezela egiteko aukera baeguezela gauza gehiago egiteko. Eta hortik sortu zan, han zeozer egiteko asmoa edo. Eta jo ginun, Frente Polisariokoengana, delegazioangana, eta komentau ginun zan gure asmoa, eta, bueno, zeo zer egiteko horietan hainbat aukera egon ziren, hezkuntzarekin lotuta, eta gauzagarri zena edo iruditu jakun, kirolgune bat ero eitia bertan Amgalan. Amgala izan zelako lehenengo sartu gintun herrixa, ez beste ezergatik. Eta horretan gabiltza, eurekin harremanetan jarri ginen, eta hemen gazteak, buru belarri dabiltza urte osoan lanien, dirua ataraten bai euren bidaia ordaintzeko, bai proiekturako bertarako gauza, osea, dirua lortzeko. Eta ja lehenengo fasia ero martxan dau, futbol zelai bat edo egiten gabiz, eta futbol zelai horren lehenengo fasia hesiak eta ipintzia da, eta hori egin ja dau, eta bidaia honetan, datorren astean egingo dugun gauzetako bat da, tokian bertan ikusi zelan doian, zer falta dan, eta aprobetxauko bigarren edo hirugarren, edo hurrengo urratsak zeintzu diezen ikusteko, zer falta dan, ze badiru behar dan, edo ze gauza egingo dien, eta hori, proiektu polita da, eta nik uste dute eurak be ilusioz hartzen dabela, eta hanguek be ilusio handiz hartzen dabe. Oso ondo, berez ikusten duzue elkartea, ia lanean hasita zegoen 2009tik, baina orain ere buru belarri lanean ari dela, eta orduan gure Claudio, Etxuako kidea da, informatikoa izateaz gain, eta informatikoak gaur, informatiko lanetan, ze, Ander ere aipatu behar dugu, Ander Garaizabal itzalean dago, eta lan gehiena berak egin du, baina Claudio, esplikatu jendeari pixka bat, edo bazkideen kontua, laguntza, Bai, hori da. zabala dela, elkarte zabala dela, ez da? Bai. Vale, va. Eso solo para terminar, prácticamente no os voy a decir otra vez lo que tenéis en el papel que os han dado a la entrada. No queremos aportar un granito de arena, porque los saharauis de arena están hasta aquí ya, y queremos dar una gota de océano de lo que le pertenece. Bueno, orduan, hablando en plata, podéis ayudar de cualquier forma, pero estamos abriendo una campaña de socios que es 15 euros al año, y eso también el dinero ayuda pa en un futuro organizar nuevas iniciativas y todo eso, pa poder ayudar a este pueblo oprimido. Sakar askatu. Muchas gracias por venir, Sam, Mohamed, Gabula, Sumeia. A vosotros igualmente. ¿Eh? A vosotros Shukran, shukran. Y a todos los asistentes de aquí. Y muchísimas gracias por esta asociación. Y lo más importante que quiero decirles a vosotros y a ellos, que no es la ayuda financiera económica, que no es la más importante. Vosotros aportáis lo que podáis, pero sí, el sentimiento de que esa lucha sigue y que sintáis vosotros que hay un pueblo oprimido, eso sí, lo que más importa a los saharauis. Oso ondo ba, eskerrik asko.